Aurtengo aberri egun bereziak erakutsi du Euskal Herrian ere posible dela bateratasuna. Aski izan da herritar talde txiki batek aukera eskaintzea, Euskal Herri osoan milaka herritarrek batera keinu bat egiteko. Eta hainbat gizarte eragile, alderdi eta sindikatu ere ekimenarekin bateratzeko. Gizarte konplexuetan handia da aniztasuna, eta zail bihurtzen da batasuna. Helburu bakarra eta ibilbide bera partekatzea. Posibleagoa da bateratasuna, jomugak hurbiltzea eta ibilbideak sinkronizatzea. Tarteka, batera jardunda, elkar indartzea eta komunitatea anistasunaren gainean eraikitzea. Mundu zabalean, komunitarismoa ari da indartzen globalizazioaren arriskuei aurre egiteko. Lurraldeak eta haien gainean trinkotzen diren komunitateak dira tresnarik egokiena pertsonei bizitza duina eta eskubide berdintasuna bermatzeko. Nahi genuke Euskal Herria izatea halako komunitate bat, erabakimena eta eskubide politiko guztiak dituena, osatzen dugun kideoi duintasuna eta bermeak eskaini ahal izateko. Herrigintzan, batera jardunda, garatuko baitugu Euskal lurraldeen eta herritarren arteko lankidetza. Gero eta indartsoa izango den komunitatearen eraginez, lor dezan Euskal Herriak erabakimen osoa. Aurrera begira, bateratasuna areagotuko duen herrigintza behar du Euskal Herriak etorkizuneko proiektu politikoen oinarria izango den komunitatea trinkotzeko. Herrigintza horretan, erabili beharko dugu eztabaida demokratikoa beti, konfrontazioa behar denean, eta lankidetza ahal den guztietan, herritarron, eragileen eta erakundeen indarrak norabide bateratuan jartzeko. Norabide horretan, urrats esanguratsua izan da aurtengo aberri eguna. Herritar asko gehitu da ospakizunera. Bateratasun eskaintzari erantzunez, eta eragileek malgutasuna izan dute osagarritasuna bilatzeko. Komunitate bat irudikatu dugu herri bat marraztu. Izan bedi bateratasuna 2020ko aberri egunaren lezioa, eta izan beza jarraipena hurrengoetan. 1000 esker bateratu zareten guztioi. Gora Euskal Herri burujabea!